qui a gagné le truc, plegatzen den ohe bat, kadria zurez, oihala li olari eta bilomanta ilhez. Kubazterretan, hedetaik zilintzau, tipina gamela, egurmehe supizgei, haiskoa igatei, pala, piko txetasega. Gerrikotik lotuik, nabela luze zorot pai bat, lauz pabost eskuko lehergaiu, sabre bat, gazen kontrako maska. Esku batetan mitraieta bat, eta be... Bala txapeleta. Zaharenek joienez, atei deno, ahbalaziak ez du hoita hama bost kilo baiz ezatzen. Gaia horrada, odeiz. Egunak ebiltena igela. Iparmugako bazter batetik bestila, potza sartu da herresta lan hoazta barretan. Bidin kutsatu hibiak nihure gabe, kabalik sohuetan abandonatuk. Zakur herratik bazterotan agei. Han, ahate bat etxakin noa txun. Gogotik kali genezake bena ez dugu zuzen. Gerla delaik, ahmadako legiak debekatzen daiku kabale haitia. Ahalden bezain beste meteken ehaitea jingia hunat bena ez dugu kabale haiteko zuzenik. Heben ezkia ohiko mundin. Ulhunia barra hedatzen dago. Eta hirbuneko ihaz, hirriak, hirriak. Burumba ozenen oi hakzinek tapatzen dutie hirbuneko nabazabalak. Ahan hotzaz kampo. Ez da beste ikentzuten. Txoien kantak isiltu dia. Uduidu bizia hegaltatu dela. Heriotzaren ereile den ahmak duziek ohiltu diela. Han hebenka, gutaik ez hain hurren, tioketak partitzen dia. Guek etxaien patruia batekin bu egin dielakuen senale. Gaia heben iganen dugulako manhia ukendugu. Tantaka bibilkatzen dia suien inguian. Aigarden butiak eskudesku ageidia kurritzen. Uai, nahi dugun alkohol heina badugu. Hotza ibu egiteko ez takuiaikin emanik izan zaiku bena. Gue buzakiek dintzadakite. Belduran kentzeko egarten dugula. Edaiak sortu lohesnak, gue min nekezia eta ezinbestik sort jaiotzen dutila. Jantio enekuzi lehena. Pelotua enaintzinen iganen da biharroizan. Kolte batetan estekik izanen da. Begiak txarpa batez, kapatuik izanen zaitzo. Hamabik! Jabak! Bilat hiatuko nila. Buzagi errolak du ezinik. Badakik et... Badakik eta jantzo hukiko. Tartuna gozatu. Eta herria nutzi zikiane pentsatu. Hengana hiliantu, pentsamentuz pu. Agian sentitzeko bebaitan, maitartuna rastoik uan ohote batzen maionen. Taporalak deia egin dilaik, etzen prezent. Hantik eta hamar bat minuten buian baizik ez da agertu, behan tegi. Dezertoretzat iganazik izan da. Hauzia bertan eginda. Lau haintzin da izate dian, unti baitik bildu mahain baten eguian. Gertu handiz agertu dia. Arropak izatu, punetako, graduk eta ez patat izdiratu. Aztikatu behin.
ospe handiko ez teitan zazua zara egiten dian. Etxe ez hartio txutik, ez hautzetan lorik maskau. Pedik hilabet baten bidez, behutsa hojakazik izan zaio.